90%ean ikaragarrizko dependentzia daukagu, kanpoko dependentzia, eta energia sortzeko bertan ere aleginak egin behar dira. Eta berriztagarrien alde egiten baldin badeu apostua egitazkoa izan dadila, eta benetan jarri behar ditugun instalazio desberdinak izan erabatekoak edo bestekoak jarri egin behar ditugu, eta jarri behar ditugu ahalik eta azkarren. Eta benetan gertuko ekoizpena behar baldin badugu erabakiak hartu egin behar dira. Ez da nahikoa esatearekin, ginen konstiente, noski ginela konstiente, baina gero erabakiak eta konstiente izateak elkarrekin joan behar dute. Eta askotan herri honetan ez dira joan. Eta orain konturatzen gea, gure energia 90%ean kanpoan ekoizten dela. Eta esaten dugunean ez ditugula nahi erregai fosilak guztiok ados gaude, baina zein da alternatiba, landu dezagun. Eta esaten dugunean ez dugula energia nuklearrik nahi, ez dugu nahi, baina ez dugu nahi bertan, zegero Frantziatikan erosten duguna nuklearra izaten da. Erabat orduan, nik uste iritsi dela momentua konstiente izateko ze gertatzen den, eta benetan proiektua martxan jartzeko aurrera egiteko. Eta inork ez du esaten erregai fosilak edo energia nuklearra izan behar dela alternatiba. Baina benetan, siniste baldin badugu, Europak esan duen bezala, eta horretan erabat ados gaude energia berriztagarriak eta hidrogenoaren alde egin behar dugula, horrek esan nahi du, azeleratu egin behar diala proiektuak eta azkarragotu egin behar direla, eta erabaki behar diala non eta nola, eta gertuan, ados.